iritsi naiz Gazteluko lepora, eta Zaldibiatik datorren pistarekin egin dut topo. Depositutan kotxea utzi eta ordu erdi bat daramat oinez. Elutxeta eta Goroskintxu dira hor goian agiri diren txabolak, eta ezkerretara txindoki ikus dezakegu. Ausa Gaztelu atzean utzi eta gorantz jarraituko dut. Hogei bat minutuan aldapa gogor xamar bat igo beharko dut Goroskintxuraino iristeko. Ziur nago, abereek ere, erabakitzeko aukera balute, isiltasun eta lasaitasun honetan jarraitzea erabakiko luketela. Tolosaldea eta Goierri atzean utziz, Aizkorriko bizkarra bertan dela, gorantz jarraituko dut. Ia Goroskintxura iristen ari naizela, monumentu megalitiko hau ere topatu dut. Mendeak hemen daramatzana. Behin aldapa igota, Goroskintxura iristeko pare bat minutu besterik ez dut falta. Iritsi naiz Goroskintxura, zuhaitz, abere eta monumentu megalitiko 50 bat minutu pasatu ditut ona iristerako. Toki paregabea Goroskintxu, lasaia, hotsik gabea, kotxerik gabea. Anboto ere han atzean ageri zaigu, bere punta txorrotx eta guzti. Goierri ere han atzean ageri da, baita Izarraitz ere. Geratu gaitezen irudi honekin. Laister, pistak zeharkatuko baitu txabala honen ataria. Bertatik, ibilgailuak, beraien gurdiekin etengabe gora eta bera pasatuko baitira. Behor bat jabetzan izatea nahikoa izango baita, pistak erabiltzeko baimena lortzeko. Parean Sastarri eta atzerago Aratz bistan ditudala, Goroskintxutik Orabiel aldera noa. 10 bat minutu eskaseko bidea daukat. Orabielera iristen ari naiz. Bertara iristeko, pasabide dotore honetatik pasatu izan gara hainbat urtetan. Laister, bertatik 3,5 metro zabal izango den pista pasatuko da, harritarte hau dena txikituz. Orabiel, txikituko zaituzte, urratuko dute zure ataria, betirako. Mendizaleok, usoak eiztariei moduan, pistei iesi ibiltzen gara. Guretzat, aralar pista zeharkatzea, haur bati lotarako duen ipuina kentzea bezalaxe da. Ametsa lapurtzea. Zeren badatoz makinak, mendia txikituz. Ametsa lapurtzera.